Nola diseinatu eta fabrikatzen dira formula lasterketetarako ibilgailuak? Zergatik flotatzen dute itsasontziek? Robotek giza jarduerak burutuko ote dituzte etorkizunean? Galdera hauei eta beste askori erantzuna eman asmoz, zientziaren astea antolatu du Euskal Herriko Unibertsitateak Bilboko Arriaga Karpan. Zientzia, teknologia eta berrikuntza astearen 8. edizioa da aurtengoa eta igandera arte egongo da zabalik. Euskal Herriko Unibertsitateko hainbat ikertzaiek egindako estanetan, hainbat esperimentu, joko eta erakustaldi didaktiko antolatu dira. Fisika, biologia, geologia, kimika, robotika eta beste hainbat alor ezagutzeko parada izango du egunotan bertara gerturatzen denak. Inaugurazio ekitaldian gaztetxorenak izan ziren protagonista. Dena den, gustu guztientzako eskaintza zabalaz gozatzeko aukera dago. Aurtengo kontsigna, ez ukitzea, debekatua. Berez, ez da bakarrik kotxea sortzea, egitea eta erabiltzea, baita galka zenbat kostatzen egitea, zenbat zer egiten duzun diseinuan, zergatik egiten duzun kotxea, zergatik erabiltzen duzun nolako gauza, eta la. Ordan, hau izan da aurten egin duguna, eta espero dugu hurrengo urtean kotxe ezberdin bat egitea, hobia. Metro Bilbaoko estanda, eta hemen azaltzen dugu nola dabilen metroa. Metroa elektrizitatea erabiltzen du gurpilak martxan jartzeko motor elektrikoekin. Tabakoari buruz beti jakin nahi, baina inoiz galdetu ez duguna jakiteko aukera dugu estan honetan adibidez. Kotoiak ez omen duen gainatzen. Batetik egiten dugu botia erretzaile hau, eta izen ezamen badago kotoi bat, orduan zigarroa piztean eta botiari eragitean kea zeharkatzen du kotoia eta kotoian gelditzen dira sustantzia guztiak. Eta gero aztertzen dugu kotoia eta horrela gelditzen da zigarro bat erretzean. Gero bestetik erakusten dugu hau izango litzateke alkitran kantitatea urte batean 20 zigarro egunean erretzen duen pertsona batengan. Eta gero egiten dugu tresna hau erabilez egiten dugu toximetria bat. Eta hau izango da aire espiratuan dagoen karbono monoxidoaren kantitatea neurtzea. Telebista jasotzeko sistema du, ezta? Telebista hartan dekoguna da, oin arte, gure etxetan jaso izan dugun telebista analogiko normala. Eta beste telebista hontan dekoguna ipinite da, oin dala urte batzutik aurrera, sartu zen TDT-ko seinalia, eta 2010-etik aurrera etxe guztietara helduko dan seinalia. Eta bestalde batetik, erakusten dugu nola espektro edo frekuentzia leku bardinean, kate bat sartzen zan lekuan oin 4 kate sartzeko gai garela. Zenbait molekula, zenbait fosil, zenbait kristal egiturak 3 dimentsioetan ikusteko modua. Eta horregatik ikusten ditugu alde batetik, betaurreko horiekin ikusten ditugu zenbait fosil eta zenbait kristal egitura, mineralen kristal egiturak 3 dimentsioetan. Era berean ipini dugu hemen beste irudi bat ikusteko gure planetaren itxura aldakorra izan dela historian zehar, historia geologikoaren zehar. Eta hau, deitzen da, orain dela 400 milioi urte gure planetak zuen itxura. Pangea deitzen zen eta orduan superkontinente bat ez zegoen bertan. Baita ere, ipini ditugu gure planetan aurkitzen dian hainbat arroka eta estralurtarra edo gure planetatik kanpo etorri zaigun arroka bat, meteorito bat. Ea zer den elektrizitatea, eta nola llegatzen den etxera eta zenbat volti eta hori. Eta hemen zentrada ditugu. Sistema solar, hidraulika, termika eta hori. Eta egiten duguna da, krabeti pasatu eta hori, eta esan zenbat llegatzen den etxera. Zentraletan produzitzen den elektrizitatea gure etxetara zelan eramaten den esplikatzen da. Eta torreak banatzen dira, jartzen dira piezak leku desberdinetan, eta gaztek eta umek eraman behar dituzte leku batetik bestera. Baldintza batzuk jarraituz. Apur bat parke eolikoak, nola instalatzen diran,
mendizarra batean nola instalatzen dira, zer hartu behar den kontutan ere, kontutan natura zaindu behar dela, gustatu zaie. Eta gero putze egitea nemometro bati ere gustatu zaie. Praktikoa dena bai gustatzen zaie. Zientziaren astearen antolatzaileak zientzia kalera atera eta guztion eskura jartzeko ekimen honi gogoz ekin diote. Zientzia eta teknologia astearen helburu nagusia da zientzia kaleratzea. Eta hauxe da zientzialarien, batez ere zientzialarien ardura. Batzutan eskatzen dugu finantzazio gehiago, baina horretarako lehendabizi egin behar duguna da zientzia kaleratu eta azaldu zer den egiten duguna, zertarako balio duen eta nola egiten dugun. Eta horretarako hementxe gaude eta horretarako onena da hartu zientzia eta bilbordian jarri. Badago zientziarekiko zaletasun bat jendeak, gizarteko jendeak badauka demanda bat, jakin nahi ditu gauzak. Baina orain arte ez dago egitura nahikoak hori erakusteko. Zorionez, hau izan daiteke horren eredu bat. Eta horretara joan behar gara. Ze ikusiko duzuenez, hainbat jendea pasatuko da hemetik, eta hasieran egon daitezke pixka bat beldurrarekin, parte hartzeko beldurrarekin, baina behin eta sartzen direnean, jolasten edo ukitzen hasten direnean, esperimentuetan parte hartzen dutenean, da erakargarria.